Askotan, sartzen gea parke batien, pentsatzen dut entzungo dela, txoritxoak, tximeletak hemen ikusten dira, baina geure burutazioekin, geure hausnar txarrekin da beltzekin aritzen gea, ez dugu ikusten, hain zuzene, daukagun edertasuna, daukagun gauza zoragarri pilua inguruen. Hezkuntzan beste hainbeste pasatzen da, askotan. Etengabe iriste zaizkigu, problemak iriste zaizkigu, kezkak iriste zaizkigu, gatazkak, eta azte zaizkigu hauek. Txorikantak, azte zaigu brisa, azte zaigu pasatzen ari dan tximeleta, egon hor daude, eta ikusten ez baditugu, geure bizitza tristetu egiten da, gristu egiten da. Gure asmotako bat izango da, ahots horiek ateratzea, distira jartzea, fokua jartzea, justu ahots positiboengan. Ia egunero tokatzen zaizkit, eskola batera juten naizen bakoitzi, beti topatzen den norbait, istorio polit, zoragarri, liluragarri bat kontatzen ditena. Baina gero, kuadro orokorra askotan da, jasotzen diren gauzak direla, kezkak, ezinak, helburua litzake alde on, tximeleta horiek, txori horiek, hor daudenak, azpimarratzea eta zatea, bale, keski gaude, baditugu gauza txarrak eta minak, entzun. Merezi du, ezta? Laizter arte.